1978ko Olimpiadetan Mexikon, Estatu Batuetako atletek domina irabazi ostean, ukabila altzatu zuten esanez, ez era posible munduko txapeldunak izatea eta aldi berean haien herrian Estatu Batuetan bigarren mailako hiritarrak izatea, ez? Horregaitik adierazten zuten Black Powerra, ez? Beltzen boterea, ez? Eta esaten zutena zen, beltzek herri bezala eskubidea zutela beraien nortasun hori garatzeko, ez? Gauza berak gertatzen da Euskal Herrian, ez? Europako azkenengo indigenak, Europako herririk zaharrenak, badaukala gaitasun izugarria superbibitzeko, ez? Ez dugu inongo arazorik izan 2007 urtetan, inbazioez inbazio, okupazioez okupazio, borrokaz borroka, superbibitzeko herri bezala, ez? Eta ez hori bakarrik, 2007 urteko momentu honetan, Euskaldunak gauza bikainak egiten ditugu arlo guztietan, ez? Bai, kiroletan, kulturgintzan, mobilizazio mailan, Euskaldunak arrokeririk gabe, baina arrotasunez hori errebindikatu behar dugu, ez? Gaitasun izugarriak ditugula, herri nortasun bereko herri bat izateko, eta horregaitik Bass Power bat existitzen dela dudarik gabe hor daukagu, ez? Eta horregaitik Bass Powerren ekimena, ez? Bass Powerren ekimenak nahi duena da gure arrotasun hori bultzatzea, Euskaldun guztiak modu tinko batez, jaun eta jabe izatea beraien nortasunaz, independentziaz bizial izatea gure nortasun hori, eta okupatzailetik kanpo gure estatua berreskuratzea, Nafar estatua, Euskaldunon estatu historikoa, Europar Batasunean, urrengo hamarkadetan, globalizazio prozesu uniformizatzaile honen aurrean, benetan aukera bat izateko gure superbibentzia hori garatzeko eta bermatzeko. Horregaitik Bass Powerrek hori bultzatu nahi du, eta horregaitik guztiok Bass Power garelako, hildo horretik ekin behar dugu.